Kaixo nere super txiki eta super familiak. Gaur egun dugun boteren nagusinetako bat da gure sinismen boteretsua, bai? Hemen kontatuko dizuet ipuin honetan laburki nola lantzen diren. Badakizu gure familiak irentsi egiten dula Nintendoko jolas batek. Orduan botere batzuk lortu behar dituzte. Ze pasatzen dan? Iristen dira eta xurgatzen ditu haize batek horma handi baten bestaldera arreba txikia, bai, bakizute bi anai bizkia diela eta anai handia. Orduan, Maria bizki txikia bai joa haizeak eramanda eta kriston horma baten atzian gelditzen da. Orduan, horma hori suntsitu behar dute eta ez dakite nola. Xaguxar batzuk esan diete ezin dala inola ere horma hori bota, puskatu, ez ezer. Orduan, bapatean ez zekiten zer egin. Baina aranon zer esaten die, laguntza eskatzen die ontza lagunari, bertxori, eta bertxok esaten diete sinistu alde zute xaguxarroiek esaten zutena? Eta bai, orduan, ze sinestu zuten? Ez zega modurik horma hori botatzeko ordun, hor juntzan, txikitxoa luar eta hasi zan horma behatzarekin ikutzen. Ara, are askoa zen. Orduan zer esan nahi du honek? Sinisten degula askotan ezin dala eta ez gea saiatzen. Pues, non dago mezua? Ba kontuz, ze sinisten dugun. Eta saiatzeko aldegula. Ados? Benga, egun ederra izan.